Euskaltube, YouTube arrakastatsua oinarri hartuta diseinatutako webgunea dugu, euskara hutsean sortua. Euskaltube 2007ko irailaren 3an sortu zen Aritz Rodriguez kazetariaren eskutik. Bere esanetan, proiektu honen abiapuntua Euskal Gizarteak Web 2.0 tresna propioak erabili ahal izateko duen beharretatik sortu da, eta bereziki euskarazkoak. Hala ere, bertan jartzen diren bideoak ez dira zertan euskarazkoak izan behar. Euskal Herriarekin zerikusia duen edozein bideo, gazteleraz edo frantsesez eginda badago ere, zabaltzeko aukera gehiago izango du Euskaltuben beste plataforma batzuetan baino. Euskaltuberen helburua ez da YouTuberi konpetentzia egitea. Hori ezinezkoa da bideoak partekatzeko tresna aitzindari honek duen indar eta ikusle kopurua ikusita. Webgune hau interesgarria erretzen duena tokiko tresna izatea da. Bertan aurkitu ahal izango diren bideoak erabiltzailearen gertukoak eta ingurukoak baitira. Erabiltzaileek beren bideoak bidali eta ikusteaz gain, webgune pertsonal edo blogetan Euskaltubeko bideoak erakusteko aukera daukate jadanik. Atari berri honek Euskal blogosferarentzat oso tresna baliagarria bilakatzen ari da. Gaur egun, ia 5.500 blog inguru daude euskaraz, eta orain arte ikus-entzunezko edukiak jartzerakoan beste hizkuntza batzuetan garatutako webguneetara joan behar izan dute. Orain, berriz, Euskaltubetik zuzenean zertatzeko aukera dago. Diariobasco.com sariak Digital Basque SL-ren lehiaketa bat da. Bere helburua internet sustatzea eta baliabide honen bidez jarduerak garatzen dituztenen lanaren kalitatea eta esfortzua aitortzen du. Aurten, Euskaltube 2.0 web orri honenaren kategorian hautatua izan da, beste bi orrialdeekin batera.